ez, zurdurak eta horrakoak, baina... Egia esan, beldurra nun pasatzen dan, hor ikusten pelikuletan bakarrik, kalabazak eta hiltzaileak agertzen dira, baina nik uste hori Amerikatan da pelikuletan gertatzen dela. Baina Halloween benetakoa, nun eta Euskal Herrian. Bai? Bai, orain urte desente, Esaten dugu, orain Halloween modan jarri da eta pelikuletan ikusten dugu... Halloween hitzarekin ezen izango behar bada hori. Ez. Beste izen bat ipini beharko dugu. Izenik eretzun, festa bazan. Bai, beldurra eta aurra jolasean, 15-14 urteko aurrak egia esan, primeran. Eta non ikasi dugu eta non jakin dugu guzti hori, Zumaian. Zumaian egon gara Celia eta Aurea egainarekin, eta bere konta digute Zumaian, eta, bueno, kostalde guztian, hainbat eta hainbat sekretu dakizkitela, eta Euskal Herrian ere Halloween eguna ospatzen zela. Gau hortaz. Bai, eta nola, behira, entzun? Zumaian txikitan ere ibiltzen zinetela kalabazakin eta... Uxe, kalabaza baino gehiago ordu netzen horren beste kalabazika. Zan, arbila, erberaz nabo. Pirriparra hoxek iten zuen dan horreko dukozun fosforua, jo? Eta arpeixetan honela iten zuen, eta geho zartzen zian zeetan, entradetan, ordon bakizu argi iketzeon. Teilunpetan da dana fluoreszentie bezala gelditzen zan. Eta zeio zazpi jartzen zian da, pasa honea. Eta juten gehiarian, pues indilua bezala bilatzen gendu zen, jatatanak iluminauta ze bildurra! Zulatzi eta aurpegi egitea arrezare esan itzango gazte izan da. Barrua danak endu bihartzen, ustu bihartzen, barrua. Horrek ere sekretua, zuen lehenengo ostu. Bai. Gero, ustu enbiar. Ustu. Da geho begilek atea, da geho hemen hau bezala honela. Eta musua. Eskeleto berdadirua, eta geho kandela bat ipintzen zizuen, ez da? Barruan. Linterreta etxona nonota. Kandela ipine eta kandela piztu. Atia jota orduan. Kalabera. Ah, claro. Atia jota, ies. Yes, salpeta. Nork esango, Halloween, hain modan dagoen Halloween Ameriketatik etorri dena, Euskal Herrian urte desente dara malabiturak. Ni dakitena eta ni baino zarrokuak, ongodia, hori usautu duenak, ni baino zarrokuak, bai. Hori nik esaten dizut, ni dazkaten urtiakin, nik garbi eta argi usautu detela. Garbi eta argi. Gio, claro, azkeneako, zetxoak, ozeak, bai. Da geho atze berriro, modan Zeinek esango, ez da? Bai. Hainbat urte, arbiburu hartu eta... Nosik, alabazari getzen orduan behar bada izango, bate daki, ez? Baina... Nik uste, sekretu guzti hori eta Irlandarrak eta hemen itxasontzietan ibiltzen diren marinelak eta honea behar bada kostaldela ekarri zutela, eta aurrek egin zutela horrelako interpretazio edo joko berezi bat, eta Euskal Herrian ere jolasten zen. Gero, ohitura nolabait ahaztu eginda, eta berriro modan ekarri dute pelikulak eta, baina egia esan, Euskal Herrian ere primeran ibili eta moderno.